egun ikasle maiteak manikuri nauzue, eta oraingo honetan materia eta materiaren propietateak zeintzuk diren ikasiko dugu. Baita ere, zer den sustantzia puru bat eta nahasteen arteko ezberdintasuna. Honekin batera, nahasteak banantzeko metodo ezagutuko ditugu. Nahasteak aldentzeko. Eta maitzeko, ezinbestekoa da ere jakitea energia zer nolako eragina duen materian, eta zer energia motak ezagutzen ditugun. Orain, adi egon, irakasleak azalduko duen txostenari. Ezinbestekoa izango da zuen proiektua aurrera eramateko. Bestela, eurekin ikusiko duzue. Beste bat arte. Bueno, ikusten duzuenez, Marie Curieek esaldu duen bezala, materia emango dugu, eta materian hainbat esperimentu egingo ditugu, pues dakit, 20 esperimentu edo, hainbat eta hainbat, bale? Orduan, esperimentu bakoitzak, talde bakoitzak horrelako txosten bat sortu beharko duzue. Eta txosten bakoitzean badaude atal ezberdinak, bai. Alde batetik jarri behar duzue, esperimentuaren zenbakia edo titulua, adibidez ez dakit titulua, ez dakit iman batekin zirrikituak banatzen, adibidez, edo 3. esperimentua, eduzuen bezala, bale? Orduan, lau atal ditu. Lehenengoan zer egin beharko duzue? Azaltzea zein den esperimentuaren deskribapenean. Bigarrenean, 6 hipotesiak dituzuen, zer gertatuko den. Hirugarrenean esperimentua nola egingo duzuen, eta laugarrenean gutxi gora bera zer gertatu den. Hori da guztia.